Ordin belako saldun gaztia, Pete Higetx. Yes. Zen abia. Ebe gaztia, bo, endia bat ezagutzen eta ikusi de laik ebilten kantan eta zer, endia horrek horrek egiten zila aiza zizet gaztia, eta Arnio, Arnio, bo, ezagutzen diago Arnio badila katea, saldunak bezala, badik odol, badik bontate, badik, badik boxa, kantan eza tuiduk, dina aiza egiten dik. Zumeitek ziuen ato, hau zahar egiduk, hua ez duk aski mauletak, ez duk aski handi eta holako, kontitan hartzen duk holako gaizak? Ez, hor haidenako mauletak, ni bako seiko ganduk nesken egin oz, baina bestiko maulen bizit. Ordin, maulet hartu genetako. CDD ez? Ni CDD ediatu, hai. Eta bat okonten zertiki, juren izalaik, eh? Eta bai, hoi behaz, hoi arte gizonak baizik ez dutiago aipatu, emazten aldetik? Emazten aldetik, Maliuski ez duk kargu hanitz. Baduk, bon, amak badik bi berset, eta emaztik badik berset handan abat. Eta zeak ebai, alhabak, eta geho turkandeieke badi bia berset, baina bon, deuze handik. Hekin bia bersetekin egin endiagu movimentu, voilà, bizi bat, jenten inganatzeko eta behak egin gana ditin. Zumeitu untsa ikusiko gintian kargui handietan, eta turketan ditzak, nola ikusten dukoi, zuin kisti, zuin turka? Bezen nimentin, abea hainuk edo nola egan behar wala, ofiling, netako wala, salduna deja bortiz, donk buz behar zioke zai ua bezain bortiz. Azken anin da, zen horretu postolian egun taho gehieta marzutian, aurten aize gutiko, eta ze helbidea izan duk pastan banatzia edo? Helbidea, ez dakiat, nik galteginia ez zeden izan ate tropa nibal bat nahi baduk pastola, ez dik deuz ekarten pastolai, ez diat sekulan eran e nahi nutila hobenak, hau hartutiat, hartzentiat, bena, nudia, mugatu behar zela zenbakia pu lehenik. Hola, eta alde guntan uste dat, untxe egin dugun, laton hoita bi xatan eta aizale batu laton hoita bi handi nahi baduk, eta hoita bat hau, zikaren usatik. Eta mena, hatxarritik behin behin ohabotan egin dukala, denek bat duzketzi bertxetak eta hoi ebai importan dukietako? Bai, pastuali ez baiz kanta nahi ze behar dukai. Ez baiz dantzan edo kanta nahi, debatuko iz. Eta geho, bon, bertxetak emaiten duk boz duner, prefosta, eta geho kantin ezakten duk lagunak, goi turketan bezala, bokraseik badi bertxet. Ena beste bokraseik elkikotuk beste hainbeste, bertxetik gabe. Ena kurretan ahikotuk hartzain elkikotuk geho, eta hor elkikotuk uste da, pastol horretan, hor ikusiko teagu lau aldiz pu. Azten galtua, eta geho bat emaiten lehat, bai egun bosgarren mustrakadiagu, oai arte, bilan... Segerana. Bost mustrakadintutiagu, untxai entzinatu zideia. Abai. Ni bai. Ni kunten duke. Giro hunaduk eta gentik behatuk eta oai zaiko diagu pastuala bidin eta wala. Eta jatsiko gutuk xampoko gelatik bizelaiat antoruaz. Untxarreko. Baxi. Joan edo xampok daxar, bai, istoia liaburki esplikatzen aldekuk. Zer kontatzen duk, pastualian. Bai, hau... Jean-Philippe de Bela deitu ikzen izonaen historia duk, mauletarraten historia. Hau sortuitzia maulen, mila zazpien eta bedeatzian. Eta hamazortzi urtetan jonduk armadalat, eta armada... Lui hamabosten armadalat, eta heki gobi die espiu gisa suedat. Han artilleia hebenkua berhobe behitzen, eta nahi zieia hebenkua hobetu, eta huni esker hobetu die
altieia. Gio, 1700 eta beroita bostian altian, eta volonter kantab deitu itzien batalio montatu zitia eta skandunekin, eta hori arnozu mait. Eta huk, juduka jantzizia hek Flamirra et Flandrian eta Poloniako eta jarraiki goa entan, juduketan erregeek behitzen bat beno habo eta nahian. Gio eta heltu duk gio hattik arbada utzizia gio zen eta bon intriga minimatizatzia eta bon etzitia etzutila untsaia baiten batalio guk eta utzizia gio armada. Eta arguna jintzelaik heben txartuzia hebenko bitzari eta heben etxe bat jorsi santazin eta beste bat eta heben jabarren domeka daitzen. Eta heben implikatu ziazinez eta hebenko Siberoko bizian Santazin eta Luren begiatzeko Santaztaren tako eta Larrañere bai hori janen ez sobea aztegien sobea hori janen erazten behitzen eta hen aminat eta hobeki zaintzeko ebai eta gio heben idazten hasi ziazinez eta zitia libriak eta lanik handiena egin dinaduk eta historia de Basker hoi eta Frantziako eta Biblioteka Nazionala duk eta histegi bat ebai. Jarrupena ez baiteko hoiduk eta behuntak zunak egio abusik utzi zitia eta beharren anter mauretaren. Eta beste estakua egin hartan eta jakire. Kaskoan horoitu